Askotan entzun dugu prozesu oso luzia dela, ez da, baina zetan datza. Beti esaten dut, dala nola teatzea al teoriko de trans, ez? Egiten dizute 1001 galdera, eta gero, bueno, adiez, behin okeia ematen dizutenean, pasatzen zea endokrinologiara, egin ziatena izan zen, biluztu eta bota kamila hortara, ez? Eta ninekan kristo disforia esan den. Bai. Eta gatu nintzen, como, ostras, ze hotza da nau, ze arrotza, ze gaizki. Eta baita entzun dugu prozesu oso luzia dela, eta garesti zebe bai. Bai, hori da. Bueno, gizarte segurantzak babesten gaitu hortan, normalian, bai mastektomia zein mamoplastia eta olakoak gizarte segurantzatik egin dezakegu, bai ebakuntzak egiten ditugula batzutan, nire kasuan naiz mastektomia egin dut, hau da, bularrak kentzia, bekua ez dut ukitu eta ez dut ukituko. Osea, ez dakat disforiarik nire aluarekin, oso ondo egoten ez bedakin, eta ez dut ukituko. Baina bai badala prozesu oso luzea. Jo, eta bai entzuten da asko, kapritxo bat dela, edo oraindik entzuten dira olako gauzak, edo ez? Bai, askotan, gaina orain dela gutxi nire lagun batek esan zian, ez? Bere psikologoak esan ziola hoi moda bat zala. Pasako zitzaiola, edo bestela, hormonak hartzeko, eta listo. Jolin, ze gogor, ez da, orduan. Eta gainera psikologoa Ez da, esan azkenean da. ezin zuen zure bizi zebez, ez da. Hoi da dakagun gatazka handiena, ez? Ezin gehala gu izan, baizik eta jendeak espero duena izan behar gehala. Bai.